torria Torreiesetikan gaur iritsia bazkaltzeko ordun, eta, baiekin elkartruke gaiten 10 urte inguru edolagoaz, eta 2 urtez duen saiatze gaiten elkartruka, eta gaur etorria, eta hoxe, oain emanaldia eskeniko igube, 5etan, eta holaxe, umek eta helduk biak ingo emanaldia. Eta gero etorri zaizkigu Xixonatik, Alicanten daun herri batetikan, udaran egon gehagu, elkartruke egiten, udara honetan, eta bai egokitzitzaien, oain martxon etortzea. Eta aprobetxatu dugu asteburu berdinen, bi dantzataldek ekartza, eta oain larun bat atxalde, danan artean emanaldi bat prestatu dugu. Azkenen beste kultura bateko dantzak eta tradizio eta ikuste ditu, eta gure umek iteu elkartrukeare bai. Orduan behar jentzare bai nik uste politia, harremanare bai iteu Bartzelonako umekin eta Kataluniako umekin. Azken finen da, urtean guztin itean lana, nolabait Tolosako plazatan bakarrik ez, beste nobaiten bai ematea, kasu honetan Xixona. Eta dantzak oso desberdinak taula dira eta politia da ikustean ikuste. Eta umentza ere, ona da. Aberasgarria. Gu saiatze geha udaran beti kanpo ateatzen, bidai ematiten. Eta askotan festivaletaz baldin bada, proposatzei beste toki batzutako dantzataldekin elkartruk egitea. Portugala izan zen orain dela 2 urte, aurten Xixona izan da, eta lehenago izan duia Galiziako herri batzutako dantzataldekin. Baina hola, elkartruk egin orain dela 4-3 urte hasi ginean. Oain Lauterritan hasiko ja Udaberriko umek eta Kataluniako umek, bai, kale jiraiten. Gero 5etan triangulo ningo behaien emanaldia, eta 5etan hasiko ja Xixonako helduk eta Torreieseko helduk bai, kale jiraiten. Eta gero ja bukatze benen behaien kale jira, umek behaien emanaldia bukatutakon ja ingo behaiek behaien emanaldia eskainita. Azkenen hori da, azkenen da asteburu bat dantzan aitzakiakin asteburu hon basatzea, ez? Dana batea bazkaldu dugu, emanaldia dana bat egingo dugu, afaria dana bat egingo dugu, eta baten bat parranda animatzailean bat, bat egingo dugu. Beste toki batzutako jendea ezagutu, behaiekin elkarritzi eta holaxe.